Kaixo, zer moduz? Ondo? Bueno, banitza nau super nerviosa, porque bakizu zer? Bito, ohituta nago Bilbotik ibiltzen, bai, Gasteizen ja, pues, egon naiz, ezta? Zebedonekin eta bere etxe berriarekin eta Leioan eta guzti hori. Baina eske orain bakizu la bella EASO, flamenca. Bueno, txika, ba horra noiela, Donostiara noiela. Eta ez dakit zesapi jasten duzuen Donostia, uste dut txuria dela. Baina ez daukat txuria, bitu daukat berdea. Bai, badakizu, hau berdea, ez dakize moduz. Gero daukede bai, pues, urdina, hola, oso polita be bai, urdina, pues, Donostin, txuri urdin, ez dakit izan daiteke. Gero, pues, txika doneti daukat hau be bai, betikoa, donde bat triunfa, badakizu, porque hau, jai biltzeko, primeran dago. Baina, ez dakit ezke azkenean, igual, jantzi beharko nukena da, ez dakit non dagoen. Ez dakit non dagoen, ez dakit non utzi dudan. ¿Dónde está el otro? Mierda, no anda. Begira, hoxe. Ya está, horrela. Zirbitzen,